Bueno, erreka honetan, joan urtien egin genuen konkisturren duelua. Eta, bueno, familia! Apa, Kaixo, egunon! Ze, ziur barraketara. Listo. Bai, ez da? Eta barraketan gastatzeko dirurik? Diruen nahi, bai ala bai? Bai. Bai? Prestado orduan? Bai. Bos baiet? Bai. Venga, bos baiet. Pixko bat lortzen duzun, eta guztiko antxe botatzeko barraketan. Eta nire bai igual. Bueno, fiera, no izena? Alex. Alex, posta naiz, zer moz, ongi? Ondo. Bertako ez dezu, bergarakua? Bai, bai. Bergaraku behar duen? Bai, bergaraku. Bueno, eta urduri zaude, lasai. Ba, pizkatxo bat urduri. Pizkatxo bat urduri, ba, onena baikzea urduri desunak entzeko zer den? Lehiatzea. Beraz, daga, azaita zen. Galdera, zein animalia da Hello Kitty? Zein animalia da? Katua, bai? Bai. Bai? Bai. Denbora. Zazpi segundu. Ikusten zeinen erras? Bai. Zazpi segundutan galdera eta erantzuna. Hello Kitty, katua? Ba, bai, noski, katua. Beraz, emakumea, 1 euro ya patrikan. Ya está, hainen azkar, tita, erras. 1 euro. Ondo. Bida batean, kontu eratu gabe? Bai. Zezai, ikaratuta zaude edo? Ez. Odo tipo serioa? Ez, urduri. Urduri? Ba, Bai. zai. Hemen gauza txarrik ez dau. Janaria ez dizut kenduko, hau ez da conquistador fin del mundo. Hau bost bai ez da. Men eskuzabal. Bai. Bueno, ba, a ver, bueno. Denbora, nork abesten zuen Mediterraneo. Apa, galdera bat. Nork abesten zuen Mediterraneo? Mediterraneo. Bai, Mediterraneo. Ez. Zuk ez dakizu, Aquí. Mediterraneo Apa, kanta gaixo. nork abesten duen? Nork abesten zuen Mediterraneo? Mediterraneo kanta. Mediterraneo abestia. Mediterraneo kanta, ez dakit nora baino jundan. Bueno, espabilatoko da, olako korrikaldarekin. A ver, Joan Manuel Serrat. venga, denbora. Xo. Minutu bat eta 18 segundo. Joan Manuel Serrat, korrikaldi polita, Bai. Orduan, Mediterraneo kanta, nola da kanta hori? Nola da? Mediterraneo. Dame calor hori. Ahotsu berezia. Andrik, esan dizu Joan Manuel Serrat. Bai. Ba, eman bi muso. Bai, Joan Manuel Serrat, oso ondo. Eta minutu bat eta 18 segundo agortuta bakarrik. Hazen frontoi aldera, uste frontoi hortzen dagoela, ezta? Vale. Eta ze harraro, barraketara eta hemen beste postu izan da, menek atxate bile honikan, edo bilizateia. Bai, ikusten. Bueno, ba, 40 euro, minutu bat eta 18, jarra dezagun. Denbora, zeizen du Bilboko aireportuak. La Paloma o... A ver. Bilboko aireportuak zeizen du. Bai, eraikinak badu, bai. La Paloma edo Usoa. Edo nun da hon, zeizen du, nun dagoen. Apa, kaixo, eguno. Bilboko aeroportua zeizen dauka? Loiu. Loiu. Edo nun dagoen ere, Alex. Zeizen du, nun dagoen. Loiu. Bai, geratuko dut. Denbora, 2 minutu eta 4 segundu. Bueno, ba, La Paloma, zuk lehen bota duzu Bai. izen hori, bai, eraikinak izango du izen hori. Nahi du jakin, nun zegoen, zeizen du, eta da, Loiuko aireportua, oso ondo, bertze 2 euro, oso ondo. Hori bertze 2. Eta bueno, 2 minutu eta 4 segundu. Oandikan denbora erdia agortu gabe. Lasaiago ja? Bai, kantzauta baina lasaiago. Kantzauta zabiltzak horrik aratonat eta ikus ezagun. Denbora, ze izenez da ezaguna Getariako San Anton mendia. Duen animalia itxurat delata. Arratoia, ez? Bai? Denbora, 2 minutu eta 21 segundu. Orduan, Getariako Arratoia. arratoia. Ba bai, hola hasen da, arratoia, oso ezaguna dena gainea. Dira batean bertze 2 euro, guztira 80. Eta nahi bose parte hartu izen amantak ito. Mendik ez duzu zer erosi nahi, bat izu ja 80 euro. Orduan zertan gastatzen duzu? Astian behin afaritxo bat edo... Barraketan. Barraketan bakarrik? Bueno, Jaietan? garezti hobeta. Unbienako gehiago. Bueno, ba, 80 dituzu, baina 100 ere lortzen duzu, bale? Bega, denbora, zenbat arraulari egoten dira trainero batean, patroia barne. Bega, azkar, muitu. Hain gaztiatan ekatuta, jogurin, 26. Zenbat arraulari egoten die txalupa batean, patroia barne. Patroia barne, beratzi. Behatzi. Behatzi, Bai. bai? Garatu gut? Bai. Denbora, 3 minutu eta 2 segundu. Bederatzi, trainerua, ez trainerilla. Bueno, zu diozu bederatzi, ezta? Bai. Kontxarra jontzaren ospatie? Ez. Nabai da. 13 dira, gehi patroia 4, ez bederatzi.
no izan du da hori, nork esan dizu bederatzi. Betaurrekoa daukana. Ba, izango da trainerilla esatekotan, ez? Beka 20 euro. Hemen erraz irabazten da diro, baina galdu ere bai, Gauzak ongin behar diata. Venga. Bueno, hemen txegode, udal pilota lekua. Oso ondo. Izango die partida pilota gaur, ez? Ez dakit. Bueno, ba, zuk behintzat handik ezintzu sartu. Bega, denbora. Esaera zarraren arabera, zer txorik esaten dio beleari ipurbeltz. Sosoa. Bai? Bai. Denbora. Bitan pentsatu gabe. Nola da esaera zarra? Sosoa belari ipurbeltz, Bai, oso ondo, bertso 2 euro. Hola, xen. Ipurbeltz esaten dio, bai. Ondo, ezta? Bai. Zenbat diru ja? 80. 80 euro. Bueno, ez dago batera gaizki. Beste bat, denbora. Zeren beldur dira agorafobia dutenak. Agorafobia dutenak. Zeren beldur dira agorafobia dutenak. Baldakizue, agorafobia. Agorafobia. Agorafobia dukena ze die. Kampuan egotia. Kaliari beldurra. Kaliari ez, kampuan. Vale. Kanpuari daukena beldurra, kaliari. Kaleari adeo, bai. Denbora. 3 minutu eta 56 segundu. Kaleari beldurra. O esteriorrari, o... Edo lekua hundiei, Bai. adibidez, olako plaza batian, Bai, hemen izango zen beldur. bai, hori esan diate. Bueno, ba, agorafobia, bai, leku irekiei daukate beldurra. Oso ondo, biera. Korrikaldi batzuk egin dituzu, Bai, baina rentabliak, Bai, Rentabliak? momentuz bai. Bueno, tori 20 euro, 100 euro, eta zuk beldurrik ez. Ez, Eta gustora. Bai, bai. Lekua hundian eta txikian. bai. Oso ondo. Guazen da bega. Bueno, esaten zenuen jendia, ari da poliki hemen Bai. jendia biltzen. Bueno, ba, Alex, Esan. denbora. Nork abesten zuen, hoy no me puedo levantar. Nork abesten zuen, hoy no me puedo levantar. Norka beste zuen. 4 minutu eta 3 segundu. Listo, Mekano. Mekano, bai, geratuko dut? Bai. Denbora. 4 minutu eta 8 segundu. Nola zen kanta? Hoy no me puedo levantar. Bine nervio pixo gehiago, aquí. Bai, A ver. Hoy... No me puedo levantar. Ondo, Mekano, oso ongi. Aitz ongi. Bertze 20 euro. Ze, arnaz hartu zinik edo? Boa, egarri. Bueno, 120 euro eta 4 minutu eta 8 segundu. Denbora, zein da Amerikako herrialderik haundiena? Bega, ziztu bizian, 20 euro jokoan berrize. Apa, kaixo. Amerika. Zein da Ameriketako Parra Amerika, herrialderik Ego handiena? Amerika, zein da? Herria. Herrialderik handiena. Baina Leicester jakingo dio. 4:45. Bega, Alex, azkar, denbora agortuko dalata. Apa, kaixo. Ameriketako herrialderik handiena badakizu ezin da? Ez dakit, ba. Ez. Estados Unidos, jango da, baina. Venga, hementxe dator. Hementxe, Bergarako korrikalari, venga, azkar. Apa, kaixo. Ameriketako herrialderik handiena? Ez. Paso. Paso, torrenat, paso. Paso, bai. Denbora. Zeizea, erloja behira hortxe. Bai. Zer, hortikan zer esaten dizute edo? Ez, Ez ebez, zen Amerika. Bai, goiko partia, beko parti, parra, egoaldea, dena. bai. Zuk zein uste duzu, hola? Bote prontuan hola, Brasil, Estatu Batuak edo... Brasil, lo. Brasil uste duzu? Bai. Ba ez, Kanada! Kanada da, herrialderik handiena. 9.994.670 metro karratukin. Puska! Bai. 20 euro. Karrenat, eta horretaz gain, 5 minutu eta 34 segundu, nahiz eta asmatu ja denboraz kanpo zenintzen. Así que, ba, 100 euro, ez dago batera gaizki, baina, nahi izan ezkero, 100 euro hauek 200 bihurtzen aldia. Bai, proba bat, egin dituen barko duzu. Ez paso gain ditzen, daukazun guztia galdu bere. Hoi da arriskua. Horrekin gerau, itzazula Andreari behita, ze nezu erronka zarea zala, ziur naiz 200 irabezen nahi dituzula. Zer? Bai! Bai! Bos baietz! Bareskua, bos baietz, jazta! Botarri eta orain! Torri, bizkat. Horre, zer? Hoi zer. Bueno, orain proba bat egin eta asmatzen badu 200 euro. Orduan konten, eta espado asmatzen, ba... Hor konpon, Mari Anton, zuen artean konpondu afera. Orduan egin dago. Bale? Venga. Bai, sorte hon, Bega, ointxe proba. Ikusten zango ze proba mota den. Bueno, Alex, Gipuzkoan gaude. Bai. Zuzetan leko aztea, futbolian eta. Futbola ez zai gustatzen. Zaize gustatzen?
baina nola bat aukeratzeko erreala, ezta? Barcelona... Horrekin zer ikusia duen proba bat egin barko duzu. Adi, Realeko kamiseta bat lortu behar duzu eta jantzita ekarri. Eta horretarako 3 minutu. Denbora! Bueno, hementxe hau dendaz beteta. Izango da, Realeko kamisetan ematorren batie, edo taberna batian. Hola. Una de estas te cojo, ahora te la traigo, ¿vale? Garbi dago Alexek korrika asko iken dula. Oain, fundamentukin, hementxe badator, a ber, hementxe badator. A ber, betxe, utzi, a ber, jarri, txalo bero bat, denbora! Artarnasa, a ber. Bueno, 1999, kamiseta. Nik kamiseta bat eskatu dizut, lortu eta jantzita ona etortzia. Ondo, 3 minutoko tartea, lehendaiziko partia ina. Kamiseta, zu hemen earge jantzita, eta denbora... Bai, barruan! Minuto bat eta 11 segundu. Denbora erdila gero izan duzu proba lortzeko. Beraz, artista, bakizu zer dano orain, ez? 200 euro. Bertze, ze bat euro? 200 euro. Berrean, osea, bertze, ez? Bai. 2, 4, 6, 8 eta 10. Guztira, 200 euro! Txalo, bero bat! Non dago Andria orain? Non dago Andria? Andria, torri, etxule egin behar. Buxo handi bat. Hola, oso ondo! Venga, argazitxo bat erako dugu, bikote. Alex oso ondo, zure izena no da? Sonia eta Alex. Guri esker 200 euro aberatxago gaur. Baina, 3 izango dugu, 5 baiet. 1, 2 eta 3, 5 baiet!